Mari. Baditu beste izen batzuk ere. Nafarroako eskualdean, Mariburute Udaben eta Marimur Leitzan. Bizkaian, Mariurraka Abadiñon eta Maruburrika Garain eta Berritzen. Gipuzkoan, Anbotoko dama Zarautzen, Muruko damea Ataunen eta Aketegiko sorgina Zegaman. Zuberoan Santa Engrazia aldean, bideko emazte zuria deitzen diote, eta Nafarroa Beheran Bidarrainen arpeko zaindua. Euskal mitologiako jeinu garrantzitsuena da Mari, beste jeinu guztien buruzagia edo nagusia. Lurraren personifikazio andrazko honek, Jaungoiko zerutiarrak iritsi aurretiko herri matriarkalek gurtzen zituzten mito lurtarren zantzuak ditu. Naturaren eta beronen osagai guztien erregina da. Argi dagoela ematen du pertsonaia hau kristautasuna gure herrira iritsi aurrekoa dela eta aspaldiko euskaldunentzat jainkosa maila izango zuela. Mariren ezaugarriak kontuan izanda, badirudi Europako mitologia zaharreko jainkosa batzuekin izan dezakeela zerikusia. Besteak beste, greziarren Pertsefonerekin, erromatarren Proserpinarekin edota eslaviarren Mati Zemilia ama lurrarekin. Izen ugari hartu izan ditu, baina zaharrena Mari dela ematen du, eta askotan agertzen den lekuaren izena eramaten du alboan. Txindokiko Mari, Anbotoko Mari, Mari Muruko. Ez dirudi Maria kristau deituraren laburdura denik bere izena. Aldiz, ematen du euskal mitologiako beste pertsonaia zahar batzuekin, Mairirekin, Maiderekin eta Maindirerekin duela zerikusia. Justiziaren jainkosa dugu Mari, zintzotasunaren defendatzaile eta injustizien aurrean zorrotz jokatzen duena. Jeinu honek gezurra, lapurreta, emandako hitza ez betetzea, pertsonenganako errespetu eza eta harrokeria arboiatzen ditu. Aldiz, besteenganako laguntasuna saritzen du. Harengan sinesten dutenei laguntza eta opariak ematen dizkie aldiz, sinesten ez dutenak zigortu egiten ditu. Lapurrei lapurtu dutena kentzen die eta harrokeria erabili duenari zertaz harrotu den hura kentzen dio. Naturaren indarra irudikatzen du eta bere botere ahaltsuarekin naturako indarren arteko oreka mantentzen du. Naturaren erregina da eta Mari hurbil denean ekaitza etortzen da. Leku askotan joaten ziren Marirengana kazkabarra uxatzeko eskatzera. Horretarako, haren haitzulo sarreran, meza ospatzen omen zuen herriko apaizak. Horrek adierazten du herriak kristautasuna bereganatu ondoren ere ez zela desagertu Marirenganako sinesmena. Askotan, dotore jantzitako emakume eder baten itxuran agertzen zaigu. Durangon, eskuetan urrezko jauregi bat duela, Amezketan, lau zaldik daramaten gurdi baten gainean zerua zeharkatzen ikusi izan dute. Oñatin, ahari baten gainean. Animalia itxuran, suzko higitei itxuran, haize bolada itxuran edo hodei nahiz ostadar itxuran ere azaltzen da zenbait lekutako elezaharretan. Bere haitzuloko sarreran ondoan ahari bat duela ere agertzen da, hori baita bere animalia kuttuna. Anbotoko kobazulo aurrean, ahariaren adarrean urrezko arimataza bat biltzen ere ikusi izan dute. Mari pertsonaia mitologiko lurtarra den heinean, lurrazpian bizi da eta haitzuloetatik nahiz osinetatik kanporatzen da. Leku askotan ikusi izan da, baina zulo entzunenak hauek dira. Baltzola Diman, Supelaur Orozkon eta Anboton, Atxorrotx Eskoriatzan Zaldiaranen eta Aketegin, Agamunda Ataunen, Murumendi Beasainen, Marizulo Amezketan, Akelarre Zugarramurdin, Lezia Saran eta beste hainbat. Norbait Mariren bizilekura sartu ezkero, zigortu egiten du, eta haren baimenarekin norbait hurbiltzen bazaio, beti hika hitz egin behar dio. Ez da inoiz ere eseri behar haren aurrean, eta ez zaio inoiz bizkarra eman behar Mariri. Mariren senarra, Maju jeinua dela kontatzen dute Oñatin, aldiz Goierriko elezaharrek Sugar dela esaten dute. Bere semeak Mikelatx eta Atarrabi jeinuak omen dira. Amezketan kontatzen zutenez, ba omen ziren 7 urte Mari Txindokiko bere haitzulotik desagertu zela. Baina zaldi bat zeruan hegan ikusi zutenean eta izugarrizko euri-jasa hasi zuenean, herritarrak berehala konturatu ziren Mari bueltatu zela. Marizulo kobazuloa zuen bizileku eta urrez estalia zuen. Dena urrezkoa omen zen barruan, altzariak ere bai. Behin batean, asteak euritan egon ondoren, atertu eta lainoak urruntzen ari zirenean, Txindokiri laino txapela gelditu zitzaion tontorrean. Orduan ohartu ziren Marik labea piztu zuela. Goiz batean, Kattalin izeneko neska gazte amezketar bat joan zen mendira artaldearekin eta egun guztian ardiak larrean eduki ondoren, artaldea biltzen hasi zen. Kontatu zituenean, bat falta zitzaiola konturatu zen. Artaldearen jabeak egingo zionaren beldur, mendian gora abiatu zen falta zitzaion ardiaren bila. Batek baino gehiagok esana zion Mari Txindokin zenean ez gerturatzeko inguru haietara, baina ardi galdua topatu beharra zeukan. Aurrerago joan zenean, hara non, ardia haitzulo baten sarreran aurkitu zuen, eta bere ondoan, andre eder eta galai bat ikusi zuen, sekula ikusi ez zuen bezalako dama. Mari zen. Marik nor zen eta zein familitakoa zen galdetu zion neskatxari. Honek, Kattalin zela bere izena esan zion, eta ez zuela familiarik, ardi haiek herriko jaun batenak zirela. Orduan, Marik berarekin bizitzen gelditzeko proposamena egin zion, eta 7 urte berari laguntzen egoten bazen, aberatsa egingo zuela agindu zion. Horrela ba, Kattalin Marizuloko damari laguntzen gelditu zen, eta 7 urte haietan asko ikasi zuen neskatxak. Haria egiten, ogia egiten, landaren ezaugarri magikoak ezagutzen, abereen hizkera ulertzen, eta beste hainbat zereginetan. Baina dida batean pasatu ziren urteak, eta garaia iritsi zenean, honela esan zion Marik. Kattalin, ondo bete duzu zure hitza, zintzo lagundu didazu, eta esanekoa izan zara. Nik joan egin behar dut eta aberatsa egingo zintudala agindu nizunez, tori. Marik ikatz puska handi bat eman zion. Harrituta gelditu zen neska gaztea, baina ez zen ausartu ezer esaten. Haitzulotik atera zenean, urre distiratsu bihurtu zen ikatza. Neska, pozaren pozez jaitsi zen herrira, etxea eta artaldea erosi zituen, eta inoren aginduetara egon beharrik gabe bizi izan zen zoriontsu gure Kattalin.